Arratsaldeon, pilota zalde guzti hori Zaldibartik, Zaldibarko Olazar pilotalekutik. Gaur Olazar torneoko finalak ditugu eta ohikoa denez hauxe izango da pilotari dagokionez urteko azkenengo emankizuna. Hori ere jendeak ez dakit ez zaio erraza egingo ulertzen, ez da pilotaleku itxia da, leku guztietatik da gainera itxia. Hemen nun sartzen da, kanpotik sartzen baldin bada ezetasuna. Ez da sekule partidu suspendidu, baina apur bat suspenditzeko eta morundu urri pesan nino, baina apur bat igertzeako normali minio gehitxoa da bila peloti. Beraz, berez asko ematen diotenak dira. Hemen boto ondo ikotza, bizi da biz, ondo emoten peloti, baina uste dut normali minapurtzoa gehitxoa da bila. Bengoetxea, eskerrez, haze zartada ematen dizio. Bai, eta besagaina jotituna. Horren luze intentzio hundiz, Ogarak eraman, tanto bukatzeko aukerakoa du. Bengoetxeak eta bai ederki moztu ere, gainera ez dakite zote dion iskat jokaldia botatzeko keinu egin. Jadatxoa, urrutitik egindakoa, estreineko aldiz airez Bengoetxeak, urrena ere botea jota eraman behar, baina hor defentsa ikaragarria du Bengoetxeak. Gainean da, Zabalera orain, larri biak ere, larriago Ogara, eta eramaterik ez. Baina tantoa bukatzerako orduan, hortxe ari da, arazo desente izaten, Galdakaoko pilotaria. Bengoetxea, heldu eta eraman, hau hobea ez, gainean eta tanto. Gainean eta tanto. Hortik emotoza ondo, eskerrera. Eta gainera zabaldu egiten du pilota, horrentxe ezkerra orman zehar. Eskerretik eskerrera ondo. Ogara dejadatxoa Bengoetxeak, Ogara errazeldu da, dejadari dejadaz erantzun, Bengoetxeak dejadari dejadaz erantzun, eta azkenean beraren zatantoa. Itxi jarrizkoen hainkak, bezala hainkak inarratu da peloti, Bizia dago bai, bizia. Bai, eskerra deko gozo, no, hainkak bueno. Hori da eman hori. Aide Ogarak, defentsarako hobea da aide hori. Ondo Ogara, Ormabikoa, Bengoetxeak, Ogarak eraman eta Bengoetxeak jartzearekin nahikoa du. Dena ari zaio ondo ateratzen. Dena ari zaio ondo ateratzen, dena ari egiten da, Pelota bat ez da harrapo barik itxien nino, Dena ari egiten da. Hamasei eta lau, eta hori ere falta. Ia, bizaki, falta, segize. Bengoetxeak eta gero orain bota berri duen hau. Eta hori, iruditu zait propio ateratako izan dela. Bai, Zabaleratik izan da. Txalo hauek, Oñatz Bengoetxearen dira. Hauxe, bere azken zakea eta bere azken falta gaurko partiduan falta izan da bai. Hiru egin ditu falta. Hiru falta egin ditu. Ogara, markagailuan 7:21. Bengoetxeak pilota zabaldu. Hor da Ogara, ondo jarretakoa. Eraman ahal izan du. Bengoetxeak hori ere eraman, baina bigorren botean. Bengoetxea. Pasa. Ormabikoa Bizkaitarrak. Hor da Naparra ederki. Ogara, heldu horretara ere Bengoetxea. Ai, bere burua saldu du. Ogarak. Orain tanto hori utzi behar gogorra da, txapapera. Txapara. Ogara.
Eta berriz zere atzera egin behar ordea. Beno, eskerraz bat galdu du. Bai, lehena biziko pelotik galdu da eskerraz, da? Bai, nire ustez bai. Bai. Ogararen zakea. Pilota luze. Bengoetxeak eraman. Ogarak asko arreskatuz atzera. Bengoetxea bildu du. Eta horien batera eta bestera ibili beharrean da Naparra. Ogara. Zabaldu eginda. Garrez ere pilota gaiztoa Ogararentzat. Gora. Gora. 22-11 eta garaipena Leitzarrarentzat. Ondo merezitako garaipena erakutsi duelako lauterdiaren barruan. Oso kontutan hartu beharreko pilotaria dela.